Iepa! Aupa! Zure izena? Alejandro. Alejandro, ni Zuhaitz. Urte askotako, Alejandro, bertako zera alegria bai. Durantzikoa? Durantzikoa, bai. Bertakoa, zenbat urte euskazu? Hogeta sei. Hogeta sei. Taperrean zer daukasun ikusi daiteke? Tiramisua egiteko bizkotxoak daukat. Ikusi dezakegu? Ireki daiteke? Bai. Ha, etu ikusten dugu hemen? Tiramisua egiteko bizkotxoak? Bai. Zuk egingo duzu? Bai, oraintxe bertan. Jo naiteke zurekin? Venga, bai? Eto horri. Tiramisua egitera. Bueno, agian. Zurekin, noa? Etorri. Oazen. Etorri barrura. Txaketak enduko, Alejandro? Vale. Tiramisu bat egingo dugu? Ez. Ez dugu tiramisu egingo. Kroketak egingo ditugu. Baina esan diazu, bizkotxo hauek zirela tiramisu egiteko. Bai, baina ez dugu tiramisu egingo. Tiramisu kroketak egingo ditugu. Tiramisu kroketak? Bai. Benetan? Bai, bai. Postre, berezi bat, eta oso, oso, oso gozoa. Kroketa bat postre? Bai. Ez duzu inoiz ikusi. Ez. Ba, gaur ikusiko duzu. Ikusi nahi nuke? Hasiko gara. Oso, no? Hasi bar gara, gurinarekin. Hasi zu, eta nik behiratuko zaitut, eta... Vale. Nik ikusiko dut. Apunteak hartu, eh? Bai, gurina bota dugu. Bai. Urrengo gauzoa, irina bota. Irina. Ojo. Bai. Karamelo usaina izan behar du. Irina beharrean karamelo asko usaina. Bai. Badaukagu. Ordain botako dugu alde batetik esnea. Eta gero zein da tiramisuaren ingrediente, garrantzitsuena. Dakizu? Ez? Mascarpone gazta, agian? Mascarpone, bai. Mascarpone gazta botako dugu. Eta ia, ia, listo daukagu. Gero botako diogu pizkat kafea. Kroketa bati kafea? Bai, bai. Tiramisu kroketa, eh? Eta gainera egingo dugu kroketa likidoa. Kroketa likidoa? Bai. Tiramisu kroketa. Postrea da, kafea botatzen diogu, eta gainera likidoa. Bai. Botako diogu kafea. Kafea, ojo. Eta orain bukatzeko, botako diogu gatza, azukrea, eta gero gelatina pizka bat. Gatza? Azukre pizkat gehiago, eta hemen daukagu, bai bai, gelatina. Gelatina. Botako dugu fonditzeko. Eta orain taper batean jarriko dugu eskailuan, ostu arte. Ados, ados. Horain itxaro. Itxaro behar dugu. Listo. Listo, bai. Hemen daukagu? Besamela. Hotza dago? Hora ezin behar da? Boleatu. Boleatu? Bai, kroketa forma. Ah! Eman behar diogu. Ko, boleatu da tenisen ere... Ez, vale, ez, vale, ez. Vale, vale. Eta orain, errebozatuko dugu gure kroketak. Hau da, arrautza. Arrautza. Honekin ingo dugu rebozatu. Bai. Eta behar dugu, hori raiatua. Ez. Erabiliko dugu gure bizkotxoak. Hau, raiatuko dugu, eta erabiliko dugu rebozatu modua. Baina, kolatuko dugu, eta prez daukagu. Eta hasiko gara, nahi badezu? Bai, bolak egin behar dira. Bai. Hortarako makina batero badukazu? Ez. Kroketa honak izateko, dena eskuz egin behar da. Norbaitek kroketak egiteko makina erabiliko balu, zure ustez? Kartzelara bidalei beharko genuke. Zuzenean? Bai, zuzenean. Hartuko dugu. Bat. Eta bi hasteko. Gure bizkotxetatik pasatu. Hartu bat. Bestean iretzat. Forma eman. Bueno. Bueno, utxu gura bera. Berriro botako dugu. Jak? Arra utxerea. Eta berriro. Eta berriro. Gure bizkotxoan. Behar dugu oso aceite beroa hauek frigitzeko. Gure bi kroketak. Eta hauek oso azkar frigitzen dira. Ja, kita. Bai. Eta hemen daukagu gure tiramisu kroketak. Tak, sekula ikusi gabeko gauza. Ze geratzen zaio tiramisu bat izateko. Daukagu bizkotxoa, daukagu mascarponea, kafea, eta zein da gure azkeneko ingredientea? Markatu Alejandro, ja ez dakitzen esan. Ez? Zer dago goian, tiramisuan? Kakao. Kroketari kakao? Bai, bolita jartzeko.
panakota izuzkia. Ojo! Eta bukatuta dugu. Tiramisu kroketak izuzkiarekin. Tiramisu kroketak izuzkiarekin. Bai. Tau da postre bat. Postre bat. Gastatu daiteke? Bai, hartu. Eta zelan? Zona barrio. Bai? Benetan. Bikaino. Ezkerrik asko. Alejandro. Zuri okurritu zaizu hau? Bai, bai nizu kodaria naiz, eta kroketak dira nire espezialitatea. Eta beste errezeta bitxirik badaukazu, kroketak egiteko? Horaintxe bertan, 180 sabore ezberdin egiten ditut. 180 kroketa sabore ezberdin? Bai, 180. Adibidez? Idiazabal gazta tipularekin, gazta urdina membrilloarekin, txipiroiak, patata eta trufa, perra eskabetsatua, eskuioak pikanteak, nozia eta platanoa, txangurro, alkatxofa kroketak, txerrizku kroketak, sakramentuak, piperra eta bakaioa, txuleta... Eta justo atxo egin nuen pizza kroketak. Hemen dauzkat, behitu. Ojo! Pizza kroketa? Pizza kroketa. Ze ingrediente dauzkate? Jarri dugu parmesano, jarri dugu pecorino eta baita ere mozzarella. Ojo! Tomate lehorra, oreganoa eta oliba beltz batzuk. Pizza kroketa. Oso ona. Pizza saborea dauka? Bai. Alejandro, eta nolaten hasi zinen horrelako kroketa bereziek egiten? Ba, 2015an txapelketa batean ondo bukatu nuen. Kroketa txapelketa batean? Munduko urdaiazpiko kroketa txapelketa zen. Eta parte hartu zen nuen? Bai, finalera llegatu nintzen. Eta orain zure espezialitatea kroketak? Bai. Hori bai, beti esaten da amonaren kroketak onena direla. Ez dakit zure kasuan nola diren? Ba, behitu gauza bat, txapelketa horretan, bai. Justo telebista elkarrizketa batean esan nuen, nire kroketak amonaren baino hobeagoak zirela, eta bera nirekin aserratu zen aldi bakarra izan da. Esan zen nuelako zure kroketak berea baino hobea direla? Bai. Telebistan? Bai. Polista esaten. Badakit, badakit. Bueno, gaur beste aukera badaukazu hemen. Bai. Berriro esango zenuke amonaren kroketak baino hobea direla zureak? Ez, nire amonaren kroketak nireak baino pizkat hobeagoak direla. Tak, amona, entzun hori. Entzun. Oso ondo. Ba, ritzen noko zelazan. Bueno, Alejandrok 180 kroketa errezeta desberdin egiten ditu, 180. Gaur ez da etorri, Alejandro ez da etorri ze, 181 arrena asmatzen ari da, etxean, eh? Agur bat hemendik Alejandrori, agur bat. Denetan harrigarriena, zapore harrigarriena niretzat, tiramisu kroketa. Maixa eta Isiarrek, kantu bat egin zioten Alejandron kroketa horri. Ai bexamela eta pastela. Hori Alejandron kroketa horri dedikatua da. Bueno, Patri. Zu bilatzen ari zaren mapatxea argi gelditu da oso mokofina dela, janari goxoa gustatzen zaizkiola. Beraz, Alejandro, etxean begira baldin bezaude, zuri emango dizugu mapatxea harrapatzeko lana. Kaiolan jarritza zu, bi edo hiru kroketa, eta seguru harrapatuko duzula mapatxea. Ta Alejandro, harrapatzen baduzu, bi aukera dauzkazu. Bat, mapatxe kroketa egitea, eh? 181 errezeta izan daiteke. Ta bigarren aukera, Amerikar kolonoek bezala, mapatxe gorro bat egitea, mapatxe txapel bat. Amerikar kolono ezagunena, hemen daukazue, David Crockett. Ojo, da, Alejandro, zu ezinateke izango David Crockett, baizik eta Alejandro Tiramisu Crockett. Gerek asko.